Zerretatzen naiz gaur, ba, eta beno, familia edo familia, ba, gaztelania zitzen dugu. Hain dagoen nien tribuna, nik erdara gara bortu, ba? Eta barra, konsciente nazean, ba? Ba, adibene izan, arratxalde honek, ba? Ba, ez peko herramienta bat bezala. Ba, zioan, nire lagunek ere, azera ez egin. Nik ez dakit kapazizeko banintzatu hori dintzen. Ha, jari ikusten dut, joan behar zaila, behin eta berriro ikasten ze hori, ikasten nuen ikastara batean. Gero galdu nuen, gero eskualtegi da. Eta euskaraz, ba, nire buruan, hainbat eskema egin behar ditu. Euskara zaiatzen nuen berbaiten. Bizek hori dut, klar. Hiru urtetik, hiru urtetatik, betik euskera zitz egiten nuen. Zinalako eta bai, ega, zera nuen ikastan lan amazazpi berrekin. Nik, berriro esan gudu zuet, joan beharra eukiko neute baina. Kriston meritua teuko zuen.